alkateak aurkeztu digu Ataun, baina gaurkoan murgildu nahi dugu pixka gehiago Ataun irratian, eta horretarako Joar zu hasieratik zaitugu hemen, baina bertzairu gonbidatu eder etorri zaizkigu Maianen bueltara. Ez dakit zuek laurok osatzen duzuen Ataun irratia, la jende gehiago ere badago. Beste bi baditugu. Beste bi ere bai, 6 pertsonek osatzen dugu. Hori da. Ezagutuko dugu Ataun irratia, eta hortarako noski zuei hitza, zuen buru aurkezteko eskatuko dizuet. Bueno, ni Julen Iraola, ordiziar bat hemen Ataunen noizbenka pasatzen naiz hemendikan, eta kalkuluak oinateraz 2014 urtetik, 15 urtetik, hemen Ataun irratian bueltak. Bueno, ni naiz Leire Perlines, Ataun dara, San Gregoriokoa, auzo hontakoa bertakoa zehazteko. Eta bueno, gaur honen ibiltzen naiz tertulian, Joar ane beste lankide bat eta hiruok daukeon tertulia bat, eta formula aurkezten baitare. Ni Gorka naiz, Zumarrakoa, eta ni sartu nintzen hor 2018 egon nintzen ustez 5 denboraldi irratxo jo bat egiten, iratxo, eta kasualidadea bihar esteratzen da ni de saio podcasta berria, Kulturzaz podcasta, justo hilabeten bukaeran urte bat beteko proiektu hau, eta hori, komentatu nion Joarri ideia eta lantaldeari, eta asko gustatzen zitzaion, así que... Ederki, beraz, programazioa potente duze, Ataun irratian, baina joanen gara pixkat hasierara, ez? Lehen mikrofonoak itzalita zedenean, hasi gara pixkatola aipatzen nola sortu zen Ataun irratia, eta Joar badanaiko interesgarria, ez? Ataun irratiaren sorrera, zuretzat behintzat? Bai, pentsa hori esan dut lehen ez da, etxe batetik hasi zen zerbait da, logela batetik abiatu zena, portatil txiki batekin, eta DJ soinu mai txiki batekin, horrelaxe abiatu zen lehenik eta bain podcastak sortzen, edo, azkenean nik ere 11 urte nituen, orduan nik egiten nuena adin horrekin zertzen, beste irratiak entzun, eta saiatu kopiatzen edo imitatzen, bai albistegiak, irrati formula saioak, alakoak imitatzen saiatu, eta bai horrela abiatu, lehen da biztiko urte pare bat podcast formatuan, eta 3. aurrera, streaming bitartez emititzen hasi ginen. Orduan, guazen, pixkat, etetera, 11 urtekin, zuk nola zenekien etxetik irratia egin zenezakela. Nork esan zizun, hori nola otu zitzaizun portatile bat hartu, eta irrati bat, internetez bada ere, irrati bat egin zenezakela. Hori nola da? Ez da, Martinek aipatu digun moduan, Ataungo eskolati, baneukan bat barruan hor, ez dakite, esaten zidana eskolako irratsaio ez da parte etxean ere zerbait egin behar nuela. Eta ni, teknologikoki oso txikitatik izan naiz ordenagailu bat eskuan eduki eta edozein saltxetan gauzak bilatzekoa. Eta orduan saltxeatu, abestiak eta deskargatzen ikasi nuen, horiek audio editore baten bitartez edo montatzen poliki-poliki ikasi ere, eta horrela poliki-poliki nire podcasta sortzen joan nintzen hasiera batean. Eta gero ikasi zenuen streaming bat sortzen internet bidezko irrati bat. Hori da. Bai. Eta hori ere zure kasa. Nire kasa, bai. Informatikoki hori. Oso saltxero izan naiz, txiki-txikitatik, gauza asko ikasten joan naiz. Eta orduan, alaxe lortu nuen, streaming bat montatu, eta nire saioa zuzenean emititzea. Eta etxean ze esaten zizuten? Etxean, ikusten ninduten portatilarekin beti, ume honek pakean uzten digu, logelan sartuta dagola, ez dakit, agian hori pentsatuko zuten, portatilarekin dagoen bitartean pakean dago, baina, gero, izan dut, ez da, saio egiten nuen bitartean, esaten, ama, baina zuk entzune, edo, ez dakit, zerbait egiten, lanean baztaude edo, horrela, ama, entzune irrati saioa, eta horrego zen, ama, beti irrati saio entzune. Beraz, podcast bat egitetik irrati saio bat, gero pentsatzut herrian, ez? Aho-zaho eta informazioa zabaldu zela, eta hor ja, poliki-poliki, gauza bat da podcast bat egitea, eta beste bat parrilla bat.
Zazpi eguneko 24 orduko parrilla bat osatzea, ez? Eta hasi zinen zu armiarmaren sarea egiten? Hori da, bai. Ez dakit hori ere, orain ez dut gogoan nola egin nuen, ez zer egin nuen. Baina, bueno, musika zen nagusiki horregat, bueno, nagusiki Ataun Irratiko parrilan, eta nik uste horrek ekarri zuela Ataun Irrati musikal bat izateko, proposamen hori ez da, horrela forma hori emateko bide hori. Eta, bueno, musikarekin nagusiki betetzen joan nintzen, eta gero, ez dakit noiz izango zen orain ez dut gogoan, ja esan nuen, magazin bat egin behar dut larun bat eta igande goizero 3 ordukoa. Eta, alaxe, neroni bakarrik hasi nintzen 3 orduko magazin hori egiten, eta ondoren batu zitzaidan Leire Perlines bera magazin hori nirekin batera egitera. Eta alaxe egin genuen, hori ere noski beste etapa bat izan zen, Leire ere, Ataunen ibilizten ikastetxean irrati saio bat egiten, baina hau erabatez berdina zen, eta orduan beste fase bat izan zen. Eta hortik aurrera, Julen batu zitzaigun, biok irrati saio bat ere egin genuen abestien inguruan, top zerrenda bat osatzen genuen Euskal Herriko 20 abesti entzunenekin, eta, hori aurkezten genuen, ni nire etxetik eta Julen bere etxetik egiten baita ere. Irrati saioa. Eta alaxe egiten genuen irrati saioa, bakoitzak bere etxetik. Ondoren gorka batu zen, Juleni esker elkarra ezagutzen zutelako, eta ostiraltxo saioarekin hasi zen, eta aurrera begira, kolaboratzaile de xente esango dugu igaro direla hemendik, gaur egun gure artean jarritzen duen Anemurua, eta, berarekin ere, berak ere, izugarrizko ekarpena egin dio egia esan irratiari, berak egin duen lana barbaridade bada, aditu itzela da edukiak bilatzen, bikoizketaren inguruan, telesaien inguruan, zinemaren inguruan, egia esan edozen gauzaren inguruan aditu itzela da, eta hemen astero kolaborazioak egin izan ditu, Maitane Ormazabal terapeuta eta psikologak ere gurean izugarrizko ekarpena egin du urte luzez, irakaspen itzela utzi izan digu lantaldeko guztioi, niri pertsonalki ere astero berarekin kolaborazio egin izanagatik, osasun mentalaren inguruan asko hitz egin izan digu. Eta, gaur egunen eritz mugikak ere jarraitzen du, nutrizioaren eta elikaduraren inguruan, gurekin tartetxoa eskaintzen. Leire, ez du izan zinen lehen da bizikoa, Joarren trenera igo zinen edo, bere kuadriakoa ere bazara. Ez dakit nola ikusten zenuen Joar ari zenean bere etxetik trikimel guztiak egiten eta montatzen ari zena montatzen, streaminga sortzen eta guzti, eta zer bultzatu zintuen zu erratera, venga, lagunduko zaitut. Jo, badaukete esan bara hasieratik nik ez denekila Joarrek hau jantzonik. Osa, lehenengo pasazien ez dakitzen bat izan zien, pare bat urte hola pixkat izkutu nik jantzona bere lan guztie, orduan akordatzen naiz ez dakit DBH, batxillaroko genden, behasainen ikasten, eta kuadrilako batek esan zon, aizue, bilagude eta Ataun Irratia izeneko hau, zeinek ingo du, ze izango da hau, eta sikinen pixkanaka edukie emisioa entzuten, eta saiau nahien zeien ahotsa izan zeiken, zei jentzon, eta ez dakit nola, ez dakito galdetu ingen izun. Uste dut uste du gainera badakidala non izan zen da guztia. Esango genion seguramente, Joar, zuzea Ataun Irratia egiten dona. Eta deskubritu genuen, eta ni esan dako, hasi nintzen irratin, hasi nintzen larumat goizetan, Joarren etxea juten nintzen, eta kafe hartzo genuen bitarten, itxe genduen saiotxoa, hor bere logeldako maitxon jarri, goatzen ez baina, hiltzen olanik oso gustora soinu efektun zea tableta, eta uste hasi nintzela, modan inguruko saiotxo bat, kolaborazioak atalak ekartzen zen itun modan inguruan. Eta hortik, hor hasi nintzen, gero nahiko bero ez, udan egin genuen, nahiko bero izteneko saio bat. Goizero. 3 orduko magazin astelenetik ostiralera. Eta hortik, Plato estrella esaten dena. Hoi izan zen. Goizero hemen udan, kriston bero, elkarrezketa pilo bat, albistegik, zan, pasada bat. Eta ni hasi nintzenen nauzken 15 urte esango nuke. Eta jo horreia bazeuken bere ibilbidetxoa, baina ni hasi nintzen 15 urtekin. Eta gero topati saioa aurkezten on pasadan denboraldin, eta bain dela bi denboraldi esango nuke. Eta gaur egunean formula, larumatetan, eta tertulia, hilabeten pare bat aldiz, han eta Joarrekin batea.
nik aditu behar izan dut batzuetan, eta ez dakitzuei gertatu izan zaizuen, gure belaunaldiko entzat irratia ez dela ohiko zerbait, edo ja gure adineko jendeak ez duela irratia aditzen, eta zuei kasualidadez biei piztu zitzaizuen interesa, ezakit akaso eskolan egiten zenuten irratsaio horrek eragina izan entzuen hortan, edo zuen inguruan, edo ataun baden burbuila bat, eta ataunen gazte guztiek konsumitzen dute irratia, edo pixkat nola ikusten duzu. Ba, nik uste ziurrenik ataun, eskolako irratin ibili izanak eukiko zola bere eragina, ez dakitze puntuk arte, baina zerbait seguro baietz. Eta gero, hoxen nila DBH batxilerreko neonen nahiko garbi nuken kazetaritza ikasi bar nola, orduan, Joarrek eman zetenen aukera bere irrati ezautzeko, guazen astea pixkanaka, saltxeatzea zer dan itxendona, eta hola, eta egizan oso mundu politia da, ez nuen ezautzen, baina arte, eta oso politia da, oso gertukoa, oso, me asko guztian zati irrati egizan, bai. Bai, ez dakit, azke batean, nik ere, egin izan dizkidaten elkarrizketetan, beti alaxe esan dute, ez da, posibleena dela, eskolatik etortzea gogo hori, ataun irratia sortzeko eta egiteko, eta, txiki-txikitatik izan dut nik uste garbi irratia nahi lan egin nahi dudala, horretarako aukera ere badaukat, eta, beretzako plazerra da. Askoke pentsatu dute, tokian tokiko irratietan soilik tokian tokiko gaiak, ez? Aipatzen direla. Eta zuek ematen ari zareten adibideengatik, tokian tokitik haratago hitz egin daiteke, baina agian klabe berezian, ez? Herritarrentzat balio dezakena ere bai, hemendik kanpo dagoenarentzat, baina hemengoak euskalkiagatik, ahots ezagunengatik, gertuago bizi dituenak edo mezua etxekoago sartzen zaiona. Hori da, ez? Irrati lokalen berezitasuna? Bai, hori da, zakin, nahiko batuan ibiltzen gara saioetan ere, izketan, nahiko modu orokorrean egiten ditugu saioa, gero, badaude, leire eta neriagian ere ematen digula, ez dakit, aukera, pixka bat, ere, noski, irratia herritarrago ere egiteko noski, euskalkian ere egiten dugu tertulia, eta horrek ere noski ematen dio, ez da herritarrari alako, aukera bat noski, gertuago sentitzeko irratia, eta agian ni gehiago aritzen naiz batuan, eta leire eta edo euskalkien aritzen dira pixka bat, denei ere egiteko, baina gero eduki dagokienez, joan zen astean Rafa Moraren inguruan egun ginen hitz egiten, esan nahi dut, ezakit, oso gai orokorrak ekartzen ditugula, eta ezakit Txinara ere joaten gara, hango zerbait kontatzera, adinekoak Txinako Ikean hasi direla ligatzeko toki bezala bilatzen, denetariko gaiak egartzen ditugu, bai. Egia esan nik uste, tertulian joartaniko adrileko izan, eta hane baitzaian nahiko gertukoa izanik, sortzen dela gure arten giro bat oso gertukoa. Orduan, hasidik ebitzeien herrin gertatuan zerbaiten ingurun, baina gero hasten kontatzen anekdota bat pasazaiona bati, beste bati, eta azkenen sortzen da oso herriko oso giro goixo bat. Eta euskalkina ipaudezora, nik uste pixkat autu bat edala, ez? Nik adibidez ataun irratian aukera unon ez dakitzatik euskalkin hitzeitea, azkenen nire herrik nau, eta nire herrikontzak ondola baina izenez ekarpen aitan, nik aukera dut kasu honetan euskalki zabaltzea, ze azkenen euskalkik badie, euskeran beste altxor bat, eta nik uste garrantzatxo dela baita ikustaraztea, baina gero egie da, beste irrati batzutan adibidez antxetan ibili naizela, nabilela hoendik, hor bai aukeratzen ditela batua, ze azkenen, entzulek ez die ez da leku guztetan berdinek, orduan, beste baliabide bada ez, batua erabiltzea baita ere, orduan, autu bat da, eta nire ustez behintzet, bere lekutxoa dauke euskalkik leku baten, batuak beste baten, baina danakin oso gustora. Eta Zumarragatik, ataunera, Zumarragan zona irratia bazen, beraldian dagoena une hauetan, agian berriz hasiko da, egan egiten, ikusiko. Baina zu, apustu egin duzuzuk, ez duzu isili gelitu nahi, eta kultura hartzen duzu izpide. Bai, ez dakit, hori ipatu zu kainzena, eta hori gogoratzen ez, ni ibilbide luze bat dauket
ez dakit pertsonki, ibinintzen irratxa bat egiten 10 urteetan, bai, 10 urteetan, osteraetan, hasieran beste egun batekin, eta gero ni bakarrik. Eta nahi nun utzi, baino gero esan zian buruak, ez, zu jarrai ditu behar duzu. Eta justo Joarrekin hasi nintzen kontatatzen, hasi nintzen kolaboratzen larun bagoizetan usteet, ni baita egonez bere etxean formula pizka bat egiten gogoratzen naiz, eta bai, eta gero hau hasi zanen, hasi nintzen ostiratxo egiten, 5 denboraldi, irratsaio bi parte zukan, bat erkazetana eta bestea, goratzen ez, ni asko maite den gauza kultura batez bertsoitza da, eta gogoratzen ez, ostiratxeko bigarren partean bertsoitzara egiten nuen ordu erdiko irratsaioa. Behin gogoratzen egin nuen tipo puntua jarri, eta bertsori bakoitzari punta jarri eta segika, eta hori politita izan zen, bai. Eta, bueno, hori amaitu zen, eta, bueno, pasaren horrein dela laizte bereteka urte bat, kulturzast egitasmoa sortu non, justo nengoan, ingles edutago nintzen operazio bategatik, eta beti burua bueltaka, eta haizu zergatik ez dezortzen Instagrameko kontuak kultuaren inguruan, kultura agenda moduko bat, eta azintzen zabaltzen pizkeneka, eta egia da eskatzen ditela lan ez lepoze, ez bakarrik kartelak eta kultura agendak, elkarrizketak egiten ditut, eta horren hori, bihar estrenatuko eten kulturzaz podcasta, eta ikusten ez jende ikusten nahi dela, ze egunero dauket soluzuto de bat o parre bat. Bueno, esa guztu zein den Instagrameko perfil hori izena behintzat? Kultur_zast. Ados. Bai. Zumarra gara ez ezik, ordizira ere ailegatu zen, eta urri irratia sortzen ari zirenaren oi hartzuna, edo Julen konta iguzu, zu nondik nora, iritsi zinen ona, nola bukatu zenuen hemen? Nik urte askoan ordiziko jakintza ikastolan irrati bat egontzan, Potxo irratia, eta irrati hori, urteen poderioz, guk bai genitula irratsaioak, eta klasean, iten genituen irratsaioak, baina, derrepente, itzali gintzan, ikustet, irratien beraien, igual, itza itxusi da, baina berakada bat izan zan, garai haietan, eta, itzali gintzan, irratiura, eta justo hor, talde bat sortu zen, IKT inguruan genbilena, eta esan gendun, irrati hau itzalita zergatik, nolatan, eta, azkenen montatu gendun irrati saio bat, orduan, hortik pixkat esperientzi bat hartu gendun, musika saioa zan baita ere, honen antzekoa, eta honi irratiko saioen antzekoa, eta, urte batzuk horri biri nintzen, hasiera baten esatari, gero besteak aurreraka juntzian eginen, ni iaia irakasle modua edo gehatu nintzanan, eta alako baten, ataunen herriantzokian antolatu zuten olako ekitaldi bat, eta ataun irratia, ze interesgarri hau. Jun nintzen, eta hortxe agarrabatu nun, ama ez dakizen bat urteko mutiko bat, bere DJ maiarekin eta portatilarekin hortxe zeon Joar, bere irrati saioa montatzen, antzoki batean, jendeari irakasten nola lokutatu, nola hitz egin irratian, hortxe zuzenean. Eta izan zen, ze proiektu interesgarria, eta zen, bide beretik jarraituz musikatik eta irratitik, nola, nahiko alinatuta zigozten bi proiektuak, eta hitz egin nun berekin gero, eta hortik hasi nintzen, hasi ginen topati uste zara gara horretan, ez? Etxetik egiten zen azuk. Hoi da. Topati. Eta noski beak askoz lan gehiago hindu atzetikan, prestatu irratsaioak eta tekstuak eta musika, baina bai horrela hasi zen gure arteko harremana, eta gaur arte.
Jende askorentzat arraroa da, ez? Irratia hain eskura edukitzea eta egia da biztanlegoaren gehiengoa entzule paperean gelditzen dela. Polita da entzutea zuek dibertsioz ari zaretela eta espero dut gaurko zebrabidea noski Euskal Herriko txoko askotan entzuten ari dira, esan dugu lehen 25 irrati inguru gaudela arrosan, egoera eta realitate ezberdinekin, baina mikrofonoa badago mai gain guztietan eta Euskal Herri osoaz, ari gara 7 probintziak aintzat hartuta. Zuek ez zarete irratiko langile, ez behintzat ataun irratiko langile. Beti dudatan dagoen horri, adina edozein izanik ere, ze esango zenioke zuek, edo ze esango zeniekete banan, ze ematen dizue zuei mikrofonoak? Ostra, gure kasuan adibidez, netzako irratia etortzea da, esan bezala moina segia hilabeten 2 aldiz tertulia bat grabatzen, da 2 orduko saio bat, eta netzako da, laun arte neotea bezala, hemen jartzen amaien ingurun, badauke gondola batxeko gidoia, baina gustatzen zaio asko pixkat jolastea, momentun zerteatzen zaion, eta hoi, netzako da etortzea, buru etxurin jarri, eta benga, guazten pixkat ondo pasatzea, azkenen, divertitzea, ez, gero, komentatzen haitxu gara jo harta biok, un hauetan haitxu gara lehenengo tertulia entzuten behin da berriz, 2 orduko saio bada, baina hain ondo pasatzen dugu gure artean, eta hain gustora gelditzen maitzakin, hoixen, gutzako da, hoxe, ase betetze sentsazio bat honea etortzea. Bai, eta azken batean nik uste iruditzen zaite, irratia zukaitzi berripatu duzu moduan, jende asko dago, hori egunerokotasunean irratia entzuteko itura duen hori, edo bai, azken batean jende gehiengoa entzule dela, ezta. Niri iruditzen zait bakoitzak gauza asko ditugula elkarri kontatzeko, eta azken batean mikro baten aurrean jartzen zarenean zuk aipatzen duzun hori interesgarria bila daitekela pertsona batentzat. Orduan, guk hau gustuz egiten dugu, niri egia esan mikro baten aurrean egoteak bizitza ematen dit. Nik txiki-txikitatik egin nahi izan dudana hau izan da, honetaz bizitzeko aukera daukat, eta egia esan, plazerra da. Ataun irratikoan naiz eta pasioz egin saltza honetan aritzeak eta egunerokotasunean gauza txiki bat egitea ataun irratiarentzat dakidanean pertsona bakarra baldin bada ere irratiaren beste aldean dagoena momentu horretan entzuten niretzat izugarria da. Baina jorre dauka barkatu Julen, ez da trampa ez, baina bada realitate bat niri inbidia handi ematen dien eta kablaje guzti horrek zertarako balio den badakiela. Eta hori ez, askotan beti esatariak aipatzen dira, baina teknikariri gabe ez dago irratirik eta mendiko antena ez, lehen Iñaki Etxandi aipatu dugu guztion artean aski ezaguna, Iñaki Etxandiri bezalakorik gabe, alperrikariko ginateke mikrofonoa intzinean ez? Orduan, Joar, zuk kable hauek lagun dituzu? Bai, eta burua uste desente izan zen, ez da? Orain dagoen modua egia esan, duela egian pare bat urtetik jarritako zerbait da. Lehen ere nahiko formatuan zegoen, baina agian ez horren beste, eta ibili nintzen etxean, ez da, paperak hartu, eskemak egin, onena kableatuko dut, emisioa bideo honetatik bideratuko dut, onela grabatuko dut, telefono deiak onela sartuko ditugu, ordenagailuaren bitartez egiten ditugun deiak beste modur honetara, azkenean bide pila badaude, egia esan, eta kontuan guztiak hartu behar dira. Eta, aipatu duzu bezala Iñaki Etxandi, niri ere asko lagundu izan dit, berarekin izugarri ikasteko aukera eduki dut azken urte guzti hauetan, ze elkarlanean ibiltzeko aukera ere eduki dugu eta gauza asko ikasi ditut, baina ez naiz irrati honetan dagoen teknikari bakarra, Julen ere bada ikasketaz estudioz teknikaria bera ere, eta berarekin ere egia esan, nik duela urte batzuk ulertzez nituen gauzak ere berak asko erakutsi izan dizkit, Joar, eta boronkaka etorri izan duzai, Joar, hemen daukazun kable hau, kable hau, Joar, askotan, baita ere, eta berarekin ere asko ikasi dut. Bai, karai hori gainea politia izan zen, karo, izan zen, justo, nik baita soinu ikasketak egin eta tokatzen zen baita honea etortzearen garaiura, ez, prozesura, karo, bere logelatik honea etortzea ekipazio guzti honekin, baizala salto handi bat teknikoki
kualitatiboki, eta karo, beak bai gero intzitula soinu ikasketak, baina garai horietan, hori, berekin bateak kalkulatzen, kable hau hemendik, onea ez dakitzen bat metro, hau onea konektatuz, eta bai, egia esan oso garai polita izan zen, produktiboa. Ederki ez dakit, orain ja FM-a lortuta edo, bertze berrikuntzarik edo baduzuen buruan, igual entzuleak gehiago ezagutu dezan, bota dituzue tertulia, formula eta horre egiten dituzen irratsaio batzuk, baina Ataun Irratiko parrilan gaur egun zer dagoen aipatu nahi baduzue, edo aldi berean zer gehituko zenuketen zuek, orain ja ez, pausuak ematen hasita, bizkat ze asmo edo? Bueno, memoriaz dakina parrilla zuzea. Memoriaz bere ez begia esan, baina oraingoz esango nuke denbora behar dugu baita ere, denbora hartu behar dugu ikusteko eta baloratzeko momentu honetan eskaintzen ari garenak herriari zer nolako ekarpena egiten dion, nik nire ikuspuntutik lehenik eta behin hori egingo nuke. Eta hortik aurrera, gabezia baldin badaude ere, horiek detektatze izango da baita ere beste bide bat hartu beharko duguna, gabezi hori ez zeintzu diren ikusi, herriak zer nolako ekarpena behar duen jakinalizateko, eta egin nahi diogun ekarpen horretarako zer nolako baliabideak behar ditugun ere ikusi egin beharko dugu. Azken batean, sei pertsona gaude, eta horregatik aipatzen dut, ez da, herritarren ahotsa integratzea ere oso garrantzitsua izango dela, azkenean egin nahi dugun ekarpen guzti hori martxan jarri alizateko. Baina printzipioz pixka bat hau da eskainiko duguna oraingoz, jarraituko duguna, naiz eta FM orain eskaintzen hasi, honela ibilbide honekin jarraituko dugu, eta poliki joango gara berrikuntza horiek integratzen, hori da. Zorionak ez, Ataun Irratiari, FM lortu duzuelako, ibilizareten bezala, eta irratia sortu zen bezala, osasun izurritea, ez, pandemia gainditzea lortu zen utelako, eta ez da makala, jakinda, ez, etxe batetik arrezinetela, nerabe zineten une hartan gainera. Pandemia jada hemen gaundan. Jada hemen, ez da importa. Baina, ala ere, haundia da, ez, irratia askorentzatura izan zen, gainbera. Nekor egia da, aipatuko nukela udalaren laguntza pandemian, garai horretan hemen sartu berri genden eta informatiboak hasi ginen hemendiko eta emititzen, eta garai horretan udalak lagundu zigun, ni etorri neiken ordizitik honea baita aurkeztea joarekin batera, espazio honek baita pandemian dauzken balkoiekin eta ikuspeginekin arnasa baten zizun, esan udalaren partetik eta herritaren partetik baita rezepzio oso ona izan zuen garai horretan, etxean sartuta genden eta irratiak askatasun bat ematen zizun. Eta esan dut gainbera, baina parte hartzeko modu berriak ere sortu ziren, ez? Telefono bidezko mezu parte hartzaile horrek, pentsatzut gure kasuan ere, entzuleak inoiz gehiago deitzen zuen hitz egin behar hori, ez? Hori ere bada irratiaren funtzioa, informazioa, konpainia, entretenimentua, humorea, lehenengo ordubetea pasa dugu da, naizera dira, zebrabidean, segituko dugu ordu bata bitarte, ez dakit kanturik prest duzun? Noski. Beti, pare, beti. Beti, ez dira falta bestiak. Hori da. Bi esker. Zuei. Izenak zeruan idazten, zuekin ega